Baina kasu hauetan, nazioarteko, internazionalista edo voluntario hauekin, pixkat haratago joan gara, Errusiako ergazpi artxiboan ibili gara buru belarri, han badago funts bat 150.000 dokumentutik gora, eta horiek ikertzen, egia da gauza interesgarri pilo atera zizkigula. Baita ere, ergazpikoaz aparte, Amsterdamen kokatu dagon, Instituto de Investigación de Social de Historia, IISH barkatu, eta bertatik ere, topatu ditugu, gutun inedito batzuk, gero aipatuko ditugun bizitza istorioetan, Irunera etorri ziren, hiru trotskisten kasua, nola, eskutitzak eta gutunak bidaltzen zituen ia egunero, Belgikara hango pasarte batetikan, aldizkari bat zutena bertatik ateratzeko. Baina, pixkat, hola, grosso modo esan da, egia da, ikerketak, Jonek aipatu bezala ez, normalean erein egin behar dela frutu horiek emateko, askotan nekeza izaten da artxiboetako bibliografia topatze hori, eta lan hori nekeza da, mardula izaten da. Eta kasu honetan, egia da aste gutxitan edo behintzat hilabete gutxietan ja intentxoki honetan gaudela, fruituak ematen ari dela, Jonek aipatu bezala, 100 internazionalistatik gora identifikatuak dauzkagu, 50 batei aurpegia, jarri diegu behintzat bai bere fitxetako argazkiak, karneteko argazkiak, batzuk ere inkluso, fronteko lehen lerrotan eta barra ateratarikoak. Eta, horrekin ere, lortzen dugu pixkat, beraien memoria edo beraien oroimena ere duintzea, ez? Gaztelera esaten bezala, hauek izan dire los eternos olvidados en el frente de Guipúzcoa, al no ser de locales propios que venían de fuera, como bien ha comentado Aitor, ya desde principios de agosto, han sido los eternos y las eternas olvidadas en este proceso. Estamos recuperando realmente la historia, la memoria histórica local, provincial, estatal o regional. Pero en el tema de los internacionalistas o los voluntarios internacionales, es verdad que siempre ha quedado, ese vacío a nivel investigativo histórico. En otros lugares del Estado, sí que hay diferentes colectivos ya de las brigadas internacionales, tanto en Albacete, en Barcelona, en Madrid y tal. Aquí es verdad que la presencia fue, comparada con ellos, muy ínfima. Ari gara hitz egiten, ehundik gora, egia da, Gipuzkoako frontean, hartzen badugu, ehuneko oso txikia dela, ehuneko bata biaren inguruan, kokatuko ginake. Irungo kasuan adibidez, Irunen, 3.000, 4.000, internazionalista ditugun heinean, bertan 100 inguru dauzkagu, ez dakit langa hori pasatzen itxo garen, baina 100 inguru badauzkagu Irunen, burrukan, ibili zirenak. Orduan hori ere, nik uste dut balioan jartzekoa ere badela. Hortaz aparte, normalean, fokua gerra edo burruken kontekstuan jartzen dugu, baina, kasu honetan, internazionalista edo bolondres, nazioarteko bolondres hauetan, baditugu ere beste bi frente edo bi, gidalerro edo, bata, trukeak edo kanjeak delarikoena, behin, kolpisten esku geratzen zirenean, atxilotzen zituzten edo kontzentrazio esparru ezberdinetara eramaten zituzten, eta gero, hortik, egia da bai errepublikaren aldetik eta baita, frankismo edo faxismoaren aldetik, kolpisten aldetik, kanje edo truke hauek normalean ez zutela publikotasunik, normalean atzeko bide batetikan egiten zutela, baina, lehenengo trukeak, 1937ko apirila maiatzean eman ziren, hor badugu argazki bat inedito ere lorturiko barkatu, Hondarribin, justo, behin ja Irungo avenida zubian hor egiten zuten trukea, gurutze gorriak kudeatzen zituzten, truke horiek, nazioarteko brigadak ja hor ja deiturikoak, Albaceten sorturikoak, hor ja batzuk badauzkagu, Gipuzkoan egondako batzuk ere badauzkagu truke horien parte, eta gero truke horietatik haratago badaukagu ja behin, aipatu dugun kolpistek ja, eskualdea edo okupatzearekin bat, hor hasten zen, fase represibo edo represio ziklo hori, ez? Eta, aipatu dugun bezala trukeak izango litzatezke lehenengo pausu bat, baina hortako aurre pausu batean badaude, ez, gartzelan edo presondegi ezberdinetan, topaturikoak. Eta, ikerketaren bidez ere, justu duela pasaden astean, lokalizatu ditugu 500 internazionalistetik gora egon zirela Irungo kontzentrazio esparruan. Badauzkagu bere izen abizenak, Egia da garaiko, ba, intendentzia edo idazkaritzan, izen hauek hartzean, ba, kanpokoak, izaki, ba, arazo dexente daudela izenak ondo jasotzen, baina, badauzkagu identifikatuta gutxienez 500, bolondres internazional edo ja internazionalista, Irungo kontzentrazio esparrutik pasa zirenak 1939 eta 1942 urteetan. Eta hori ere, ba, ikerketan txertatzea egoki ikusi dugu, normalean, fokua borroka edo borrokalarietan jartzeko ohitura egoten da, eta kasu honetan, ba, historiak behintzat, ba, historiografikoki, bai borrokak, baina baita gerra horren ondorioak eta gerra horretan ematen ziren, ba, kanpo harreman edo harreman politiko horiek ere, ba, baliatu behar ditugula ere, ba, pixkat ikerketa eta hurrengo urtean sortuko dugun, liburu hori, ba, behintzat duintzeko eta beste maila batera eramateko, ez? Orduan, pixkat azalduta, ba, kontestu edo behintzat ikerketaren, nondik norakoak, bai gustatuko litzaiguke pixkat balioan jartzea, ba, hasieran ere bai Jonek eta bai Aitorrek aipatu dituzten, ba, bizitza istorio edo behintzat, ba, topatu ditugun, ba, protagonista edo pertsonai esanguratsuenak, ez? Orduan, Aitorrek. Hori da, bai. Azkenean, Fred Berensek idazleak esaten zuen bezala, askotan historia txikiak, historia handia edo letra alarriz idazten den historia zehazten du, ezta? Eta iruditzen zaigu oso importante ere bai, bizitza historia hauek, behintzat txiki batzuk, zertzelada batzuk ematea. Por tanto, entre estas historias de vida apasionantes casi todas las que hemos recogido, os vamos a contar, unos pequeños detalles sobre varias. Una de las más significativas, a nuestro entender, es la de Esther Silverberg, una mujer joven de 20 años, estudiante de medicina, judía, polaca y comunista, que desde Bélgica viene a socorrer a la República en contra del fascismo junto con su novio Abraham Gotinsky, también polaco y también judío. Vienen los dos acompañando a varios trabajadores metalúrgicos que traen ametralladoras. Gostinsky y Stoucha traen medicinas, bajan en Hendaia, directamente les acoge el Frente Popular, pasan el puente internacional y llegan ya a Irún. A Irún directamente las ametralladoras y las medicinas van al frente, y tiene esta mujer un periplo combativo en toda la comunidad autónoma vasca que es espectacular, la verdad. Termina ella que había venido, tal y como escribe en las notas que le pidió su hijo, porque su hijo para escribir este libro le pidió a su madre cuando ella era anciana que escribiera unas notas. Entonces tenemos notas de primera mano, ella en primera persona explicando, cómo le tocó disparar una ametralladora. Ella que vino a salvar vidas, es la única vez que tuvo que coger una ametralladora en Euskadi además, para disparar, ya que al tirador, le pegaron un tiro en la cabeza, venían los fascistas de frente y tuvo que disparar una ametralladora. Fue herida mientras trabajaba como sanitaria en el batallón Perezagua, en la famosa batalla de Villarreal, en Legutio, en Áraba. Hoy en día, además, en Legutio ya hay un cartel donde figura también su nombre en uno de los memoria ibilbide batzuk badaude Legution, eta horietako kartel batean ja badago bera. Zauritu zuten gudari bat artatzen ari zela, gudari zauritu bat frontean, zauritu zuten beso batean emakumea ere bai, emakumeak hori guztia kontatzen du. Eta, horren ondoren Durangoko lehenengo bonbardaketaren lekuko izan zen, Durangon harrapatu zuelako bonbardaketak, eta gero bonbardaketaren ondoren fusilamendu batzuk egon ziren. Bueno, la gente en masa llegó, bueno, seguida por la rabia, fue a las cárceles, sacó a presos de derechas y fusilaron a varios presos de derechas en Durango después del primer bombardeo. Y esta mujer escribe además, ahora sé lo que es la guerra, en sus notas, ¿no?, que luego su hijo ha reproducido en el libro. Y luego termina escribiendo como reportera en una revista gráfica en Bilbao de nombre Mujeres, que era una revista del órgano, una revista feminista, y estaban hablando de feminismo, también mujeres como Astrea Barrios, que es apasionante lo que hablan ya en el 36 sobre el feminismo en esta revista. Era una revista antifascista de mujeres, exclusivamente de mujeres, y ella está ya escribiendo allí como, con un sobrenombre, con el nombre de guerra de Juanita Lefebvre, que era el sobrenombre que usaba ella, escribiendo como reportera artículos. Y luego, tiene un periplo, sigue combatiendo en Asturias, pasa a Francia, sigue combatiendo luego en Levante, en la guerra del 36, y al final, cuando termina la guerra, sigue combatiendo también contra los nazis, esta vez en la resistencia. Los nazis la capturan, la torturan 16 veces, creo que es, y termine en un campo de concentración alemán y luego en un campo de exterminio. Y afortunadamente sale viva y bueno, pues tenemos su testimonio también. Estamos ahora mismo realizando un documental porque, bueno, la historia es fascinante. Un documental junto con la productora Área Audiovisual, especializada en memoria histórica, y bueno, eso será para dentro de 2 o 3 años. Y asimismo también estamos traduciendo el libro de su hijo a euskera y a castellano, porque lo escribió en francés. Por tanto, esto es, por así decirlo, como el inicio de una gran iniciativa memorialista en pro de estos voluntarios y voluntarias. Y bueno, la de Estoucha y Abraham Gotinsky, que por cierto pensábamos que Abraham Gotinsky había fallecido en Irún, y tal es, ha sido una sorpresa muy bonita, ¿no? Investigando también cómo de repente pues, nos damos cuenta de que le ponemos cara a Gotinsky, que no teníamos su foto, y encima no había fallecido en Irún en el frente. Hasta ahora siempre nos habían contado en efecto que Abraham Gostinsky había fallecido, había muerto en combate en la batalla de Irún, pero pues uno de los frutos del archivo ruso de Argazpi fue pues, encontrarnos con una carta manuscrita de su puño y letra del año 1939 y otra de 1940, donde él escribe a Dolores Ibárruri la Pasionaria una carta diciendo pues dónde estaba, que todavía, a pesar de que escribe desde Lviv, desde Polonia y después desde Ucrania,